Alegia lari modura da ezagun Oxobi, baina olerkari liriko bezala ere ona da. Ona zer dioen Mitxelenak. Ahots indartsuko lirikoa dugu Oxobi. Euskarak ezagutu duen alegia laririk bikainena. Bere idazkera bizi malguagatik eta erabiltzen duen hizkuntza adierazkorragatik, haren alegiak benetako sormen lana direla esan daiteke. Berez, bat ere originala ez den generoan. Mendizolan beherrobi, gorago nonbait egurgi, garazitar artzain sotilak ara heltzean izerdi. Nafarroarik ez, baina urak dira garbi. Errekan arraina merke, bilerrazak amuri gabe. Madalenako horiek garizumen begirale. Pazko aintzin dituzu egurgin errege. Orduan enintzen lotxa, luzexiago nuen atxa. Eguzkitara hala ere, urrin eraman urratxa. Bordetara orduko, goxo zen arratxa. Mugaz axola gaberik, arrien bi aldetarik. Ardi, behiek, potxokek, larrean badabiltzalarik. Ez dute jainkoaren legeaz bertzerik. Uarte, bizi altzara. Zertan duzu hartaldea? Garruze, pelegrinean asuririk sortu alda. Orbaiztako maldak, han baitaude beha.